Lehenik eta behin, zorionak, congratulation, New Yorkeko Euskal Etxari. Aurten, 100 urte egin dituzue, eta benetan eskertzen da egiten dezuen lana. Ni Juan Carlos Izagirre naiz, Donostiako alkatea, eta Donostia da Euskal Herriko hiriburu euskaldunena. Eta gainera Donostia izango da 2016an Europako hiriburu kulturala. Aukera paregabea, gure euskera, gure hizkuntza eta gure kultura zabaltzeko Europa eta mundu guztia. Eta zuen abezelako Euskal Etxeak, benetan lan izugarri egiten duzue gure kultura eta hizkuntza zabaltzeko. Mila esker, thank you very much, eta berriro ere zorionak.